Bilboko aste nagusian egotekoa zara, ona lagunei kontatzeko moduko 8 datu. 1978 urtean hasi zen era herrikoian ospatzen, frankismo garaiko semana grande deituriko hartatik aldendu. Zorion egile horraktore eta kazetaria izan zen lehen sustatzailea. Urte bete lehenago, kale jira bat antolatzeko proposamena bota zuen irratiz, eta ezustean 5.000 pertsona elkartzea lortu zuen. 1978 bertan sortu zuen Maripuri Herrero margolariak Marijaia, aste nagusiko simbolo ofiziala. Hilabete eta erdi behar izaten dute urtero osatzeko, eta Gorbeia inguruko zelaietan ilargi beteko gauez moztutako belarrondua darama barnean. Konpertsak dira jai eredu honen sortzaile eta antolatzaile nagusiak, gaur egun 27 dira. Aintzinako Bilboko inauterietan koplak abesten aritzen ziren kuadrillak konpartsa izena hartzen zuten. Hortik berreskuratu zuten konpartsen kontzeptua. Aste nagusiari hasiera ematen dion txupinera konpartsa bateko kidea da urtero eta orain arte emakumezkoa izan da beti. UNESCOk kultura ondare ez materialaren izendapena eman zion 1999. Jende gehiago inplikatzeko sortu zuten 1987 urtean, badator Marijaia abestia Kepa Junkerarekin, Edorta Jimenezek egin zuen letra. Junkerak eta Edortak musutruk egin zuten lana.